22 eta 21, zeinek esan 2008an alakorik esan behar genuenik. Bengoetxea 6garrena, buruz buruko txapeldun, behonda jara oinatz. Harrigarri baino egie eta gaina berea harrigarri da. Aurrekotane partidu latzak indizki baino gaurkoa oaindek harrigarri izan dek eta aziltzen dek eta... Partida denetan aurkaria baino gehiago izan da. Koldo Aldalur, badakit hor zabiltzala borroka. Hementxe dut oinatz. Aldu zunean. Zorionak. Oinatz, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, txapela irabazteko beti sufritu behar da, baina hor partida ez da atera denok uste genuen bezala. Partidu gogorra izan du, Nik uste den asmatu gotela, eta abele ez duten saiatu nahiz eta gauzeko ongi bat ezazkit, ez nik uste partidu gogorra izan duela eta netzatik aragarri ez da sinisten. Asier Gartziak aipatu du, azera oso garrantzitsua dela eta halaxe da. Azerak oso garrantzitsuak direla. Bai, asiera maginekin abel oso bizkorratatzen dela beti. Eta, bueno, eutxi dio asieratik nik uste laiko lasai atu naizela partidun gauzeko onginez eta azkenen baita biraiatu naiz eta netzatik aragarri da. Abel zuri hasieratik, zuri. Bai, nik uste partidu gorra izan duela, nikin Abel atope hasiko zela eta suerte txarra eukido eta nik ona dena eta holakoatan nola izaten da, ez? Esan zenuen, urte azeran pentsatu zenuela 2008 urte hona izango zela. Bai, netzat hori da, ez? 2008 urte espeziala ematen zuen zela eta esan honekin gara. Amona ere ez da, Amona Maria Gexus ez da zerra izango? Bai, ez? Jo nire atxuna Amonari, nire neskari, nire gurasoak, nire guztiri eta nire lan guztiri, ez? Leitzari bat. Bai, eta leitzeko herri ere nik uste, bitako matek irabazi hartzun eta ni tokatu naiz eta beste maten berak iraziko. Ergi oinatz, eskerrik asko. 6garren finala jarraian galdu du. Abel Barriolak finaletara iritsi egin behar izaten da galtzeko, baina ez du makala izango Barriolaren barruan dagoen minori ere, Josean. Ez, holako unetan gaina galtzailea, norbeare baita, denak irabaztailek, inotetuk eta irabaztailen, arrimatzetuk eta aparte hoi, beak galdu dulakura baina bere eman ez dulako. Holakotan pena izatek, finaleko une ere iritsi eta bere ez dik eman da. Abelei, hasieran eta mordoska juntzaizkio gora eta tanto bukatzo garain ez di bate asmoatu eta zuri eta nervioso ebiliek, lotuta ebiliek eta ez di bepa. Asier Gartzia hemen dela, begira, hemen dira biak, hemen dira oinatz eta Asier. Dios! Kau en la hostia puta! Asier, hau ez dago pagatzerik. Dirurik ez dago pagatzerik. Hau ez dago dirukin patzerik, hau ikaragarri da, bai beretzat, bai guretzat eta bai inguruko guztintzat, ez? Azeratik aipatu durik, azerak direla garrantzitsua. Azera dira? Azera, partidu azera oso garrantzitsua da. Bai, eta Abel bezalako pilotari batekin gehiago, porque tromban aztena normalen eta bentak hartzen baldin bado, eta komodo jokatzen baldin bado markadorekin, dena ongo iten do. Orduan, heldu bindien ideakin, azeratik dena emateko eta bentajaik ez emateko Abeleri, markagailun albaldin bazen, eta inkomodatzeko, eta nik uste ongi atera zaigula, ez? Zorionak. Eskerrik asko. Gustura da, gustura. Asier Gartzia. Oinatzen lehen gusua. Botillero lanak egin ditu, lehen biziko txapelketa zuen, eta pronostikoetan sartzen etzen pilotari batekin, buruz buruko txapela irabazi. Aimar Olaizola, Juan Martínez de Irujo, Barriola, Patxi Ruiz, Eubi, Beloki, Asier Olaizola. Hoiek denak hortartean izan dira, denai jokatu dute Sebastián González, Xala, pentsa, zer nolako izenak. Irabazlea, Oinatz Bengoetxea izan da. Biak elkarrekin dira. Baina koska gorena gaztearentzat. Sari banaketari ekitera doaz. Lehen da bizi giltza bana emango diete. Hyundai etxearen orotariko kotxe dotore bana
emango diete urtebete zerabil dezaten, bakoitzak berea. Eta lehen da biziko saria horixe dute. Antxon Etxegiako iztutarraren eskutik. Eta Xabier ikaragarria da, hemen behetik pilotaria dauden lekutik ikusten den ikuskizuna. Pilota leku guztia zutik pilotariei txaloka. Egia esan ez da harrigarria hainbesteko mozioa izatea irabazleak eta txapeldun ordea. Ez horixe. Lehenbizi Lore Sortabana. Momentu magikoa gau, fronto egitzi zutik txaloka eta pelotarie txapela hartzeko zai. Denen erdigunean hortxe irabazlea eta galtzailea, baina bereziki irabazlea. Txapeldun ordearen zat lehen da bizi, Abel Barriolaren zat. Idoia Zenarroza behitia. Jaurlaritzaren lehen dakari ordearen eskutik. Eta txapeldunaren zat ere bai. Oinaz Bengoetxearen zat ere bai. Eta ordu txapela, txapelduna, 2008 urteko buruz-buruko txapelketa nagusian txapeldun, Oinaz Bengoetxea. Atano hirugarrenaren antzartu du. Txapela jazteko moduan, bai, tankeratxo bat badu, bai. Ark jokatu ere txapelarekin egiten zuen. Zaketa Abel egitzegin nahiko du maiogu, saiatuko gara. Abel, ez du nahi egitzegin eta normaltzat jo beharko du, oso azterre dago eta malkoak ez ditu urruti. Abel Barriola aldageletara doa, ez du hitzegin nahi, horren barruan sartzeko lan handirik ere egin beharrik ez dago, zer nolako mina morrazioa ezine impotentzia somatuko duen nolabait empatizatzeko eta onartu beharra dago. Bueno, partidako tanturik onena bat aukeratu behar eta Bengoetxea 6garrenaren 15garrena aukeratu dugu. Gainera partida izan denaren laburpen gisa ere nik uste balio duela. Ikus ezazue partidako tanturik onena. Sakea atera du Leitzarrak. Barriolaen errestua bikaina izan da, urrundik sartu behar izan du Bengoetxeak eta gero ja menpean hartu du tantoa Abelek. Hori askotan gertatu zaio, tantoa menpean hartu bai, baina azkenean bukatu zeinek, tantorik gehien bukatu duenak. Hor duzue, agintzen segitzen du Barriolak. Ez nahi bezain garbi baina, Bengoetxeak defentsan eutsi alduen bezala. Abel hor janekatuta, Bengoetxearen ezkerra irea. Barriolak atzera, Bengoetxeak atzeraka etorri eta oinak airean dituela eraman. Abelen ormabiko harrapatu, txokoan niakua eta tanto. Hauxe izan da partidako tanturik onena. Eta estadistikek zer dioten ere ikusi behar dugu. Guztira 15 izan ditu Bengoetxeak eginak eta horietatik 4 sakez, Barriolak berriz sakatzaile bikaina, baina gaur aurrean izan duen sake eramalea ere benetan goi mailakoa izan da. Hauexek dira partida honek utzi dizkigun datuak. Barriolak eginak 7 izan ditu, sakez bat, bakarra, dejadaz bi, airez bi, biak ere goleaz, atzean beste bi, galdutakoak, beste horren beste 7, erasoan bi, 4, gora joan zaizkionak eta baztertutako beste pilota bat ere bai. Bengoetxeak berriz egindakoak 15, sakez 4, biparetaz bat, dejadaz bi, airez